Eta laminek ze izeten ziren? Laminek izitan iziren. Erdi arraine eta beste erdi lagune edo lan izitan iziren. Errekatan egoten iziren. Errekatan. Errekatan. Eta munetara, uriak eta horraztantan, munetara urtetan izudian. Eta egoten izen munetan, eta gizonan bat, egunan baten pasei izen handik, eta horrazi bertan itzi, urregorrizko horrazi ego utxezaitu izan laminek. Eta horrazi bertan itzi, inorrek ikusten zatenean, pozara saltetan zaten, uretara. Barriro. Baina, horrazie itzian. Eta are gizonako horrazie egin zeuen, eta ez zera eron. Eta geugian, atia jo izotzian. Atia do bentanean. Eta esan izotzian, horrazitxue, itxitzen espadean lengo lekuen. Ba, gortako idirik ederrena falteko dakola. Behirik onena, falteko dakola. Eta itxi egin zeuen horrazie, eta ezer berez gehiago pasen. Ez ezako nahi. Ahorrazi ez izen egon urrungo gunean gero, urrungo gunean edo joan izen, eta ahorrazi ez ezen egon. Laminek koiute